Amona suaren ondoan artilea iruten ari zen. Batzuetan gelditzen zen, hanbotori begiratzen zion. Entzun. Inork ez zuen bere izen ozen egideitzen, tzarrenek ere ahotsa jaitsi zuten. Haitzuloaren ertzean ogi zati bat geratzen zen, inork ez zuen zergatik galdetzen, horreia zen beti. Bakarrik esaten zuten ekaitza badator, ez dago inoiz urrun. Orduan ardiak sartzen ziren eta pertsianak ixten ziren. Mari, harriaren eta odeien artean, bere zeruaren azpian lapurtzen duenak, negua baino lehen ordaintzen du, zenbatu gabe ematen duenak. Marik ez du inoiz azten. Artzain batek urrezko razi bat aurkitu zuen egun sentian. Denbora luzez begiratu zion, gero zegoen lekura itzuli zuen nego hartan. Inori ez zitzaion ogia falta izan. Beste batek hurrengo denboraldian antzeko bat aurkitu zuen, jakaren azpian sartu zuen. Inori ez zion ezer esan nego hartan, elurrak eraman zuen ukuilua. Inore zen etorri berrera ikitzen laguntzera. Amonak beti esaten zuen, menditik datorrena mendira itzultzen da. Orduan isildu egiten zen, eta inork ez zuen galderarik egiten. Mari, harriaren eta odeien artean, bere zeruaren azpian lapurtzen duenak, ordaintzen du negua baino lehen, agian oraindik oin ez dabil, ekaitzan botoko magaletatik, bera irristatzen denean. Amonak kandela itzali zuen, kanpoan trumoia hotzen zuen, irribarre egin zuen, besterik ez.